Bueno, ba, arratsalde hon denoi, gehienak ezautzen zaituzten, bakarren batzuk ez, baino, bueno, gero galdera batzuko egiten dezunen izena esan. Bale, bueno, ni naiz Josemi Telleria, eta zuentzako, ba, naiz Mikelen aitatxo. Eta eskatu diate, bai Marianek eta Mikelek, ba, urari buruz hitz egitea. Nik ur konsortzio egiten den lana, zuen etxeetara zuten dan uraren kudeak eta guk eramaten dugu, eta beraz, ba, nolabait horri buruz hitz egiteko, ba, badaukat esperientzia bat, ezta? Ja, badara batzazkit urte batzu. Bueno, urari buruz hitz egiteko, lehen da bizi galdera batzu egin behar dizkizu. Eta lehena da, hori pentsatu, lana egiten jarduntzea dela badakit, urari buruz. Eta, gustatuko litzaidake, pentsatzea zertarako erabiltzen dugu dure. Zertarako erabiltzen dugu, Jule? Erateko. Bai. Zertarako. Eta egarri zertzeko. Egarri, Egarri zertzeko. Oso, no? Bainatzeko. Bainatzeko. Gauza garritzeko. Gauza garritzeko. Janari prestatzeko. Janari prestatzeko. Landare kureztatzeko. Landare kureztatzeko, oso ondo. Dutxatzeko. Dutxatzeko. Eta, ba, fabriketan ere erabiltzen da, ez da? Jolasteko udekin. Jolasteko udekin. Bueno, ikusten dezuenez, ura oso garrantzitsua da. Jekitzen gehan etio, ura behar dugu, komunea juten gehan, jekita seitu, ja, momentu hortati, ja, ura behar dugu, egarria daukagune, garbitu egin behar gehan, eta bar, eta beraz, ikusten dezue, uraren beharra, ikusten dezue baitare, ze ondo, edoten gehan, piztinan, baitare, ura dugulako, ez da? Bueno, eta ura erabiltzen dugunean, gero ze gertatzen da. Ze gertatzen zaio ur horri? Zikindu egiten da, ezta? Eo zein gauza egiten dugula, ura egiten da zikindu. Eta zikindu eta gero nola gehatzen da, horrela, ezta? Zikin zikina. Zikin zikina. Eta ur hori gaur egun noa juten da? Erreka. Erreka? Legorreta. Legorreta juten da. Hemengo goierreko ura juten dira legorreta. Ezta eta legorretan zeiten dira? Garbitu. Garbitu. Bueno, ba, legorreta martxan jarri baino lehenago ur guzti hori juten ziren erreka. Eta zuek etzate akordatuko, baino ni eta nire dadeko txikia ginean, ba, horia ibaiak sekolako kiratxa botatzen zuen. Marireko esan zuen. Sekolako kiratxa botatzen zuen. Eta, bueno, ba, hori ur zikin guzti horiek egin ditugu bildu, eta orain legorretan garbitu egiten dugu. Beraz, hori da guk Gipuzkoako Ur Konsortzioan egiten duguna. Ura hartu, naturatik hartu, edateko jarri, harriaren ikusten duen, prozesua, gero komentatuko dugu, eta zikintzen dugunean, errekara bialdu baino lehenago, garbitu. Bueno, uraren garrantzia, uste dut, aztertu dezutela, ez da? Ze importantea lan. Ba, anima, adibidez, elefante baten 160 ura da. Gizaki batetan 165, 170 inguruan. Landaretan 180. Eta medusatan 185. Bizidun guztietan ura dago. Ura oso garrantzitsua da bizitzarako. Bizitza egon ahal izateko. Eta ura, ba, ez da infinitoa. Ura asko dago munduan, baina gehiena da itsasoan dagoen uda. Eta ur hori nolako ude da? Gazia. Oh, sondo. Eta gazia da 187. Eta bakarrik 103 da ur geza. Baina ur geza hori ez dago likidoeran dena. Hemen ikusten baldin badazute, 177 dago nola. Nola dago? Izoztuta. Hori da, Eta beste 122 dago lurperatuta, ez dugu ikusten, akuiferoetan sartuta. Lur azpietan. Eta bakarrik 101 da azaleko uda, guk ikusten duguna, errekatan dijona. Edo aintziratan dagoena. Bale? Bueno, eta ura, bai, unai. Ba, naiz eta uneko bat egizan ikusten deuna hoi asko da, zo, ba,
geza. Eta hori ez dugu hor sartzen. Sartu dugu, barkatu da, gezatue. Ez da, ezin daiteke ean. Guk esan dugu ur geza, ean daitekena esango gendukena, dala parte txiki bat. Parte txiki bat. Euneko hirua. Euneko ur geza, euneko hirua. Euneko 97 ezin dugu eran. Guk itxasoko dugu deango gainduke, gaixotu egingo ginake. Bai, Julen? Gezira eta gure. Hori da. Hori da. Bai? Zerke? Zergatik, ba, gatza da, gatza asko daukelako. Eta gatzak eskatzen du ur gehiago. Eta orduan zure gorputzan daukezun ura, baitare, erabiliko litzateke, sartzen duzun gatz horri kontraiteko. Eta ezkenean deshidratatu egiteko zuen, hidratatu baina. Bale, orduan, neuneko hirua da geza, gaina gehiena kongelatuta dago, baitare, beste parte handi bat dago lurrazpian, eta azaleko ura, itxasoko ezin da kontutan hartu, porque gazia da, da euneko bata. Ordu, gutxi da, asko da hola ematen do, arregaren akutsi nintenen, sekulago putzu ez hola ematen zon, baina benetan eskasa da ura, eta zaindu egin behar den zerbait da. Bale? Gero komentatuko ditugu, aholku batzuk, ura aurrezteko. Bueno, eta hemen, Gipuzkoan, dago Gipuzkoako konsortzioa edo patzuergoa eta Gipuzkoako ura. Eta enpresa horrek, enpresa publiko horrek, publikoa da, danona dalako. Ez dago pertsona bat berea erosi dezakeena. Dago publikoa da. Ordiziko plaza bezala, danona dala. Ez da? Baure bai. Baure, danona da. Eta da enpresa bat, zerbitzu hori emateko. Eta gu baino lehenau, ba, brontzea eroan adibidez, ja, bazeren kanalizazioan. Sirian eta Mesopotamian, ba, aztarnak aurkitu dira. Bazeren, baitare, kanalizazioak. Eta erromatarrak izan ziren, ba, gehien edatu edo garatu zituztenak. Eta, bueno, lehen akueduktoa, hau bakizu akueduktoa da, hone baliozon ure eamateko menditik erromara, edo hirietara. Aurren aurrenekoa, Apia Akua izena zuen, eta 16 kilometrotakoa zen. Gaur egun, Gipuzkoako ur konsortzioak dauzkan tuberiak 2500 gora dira. Kilometro. 2500 kilometrotik gora. Eta lehen akueduktoa 16 kilometro zeuzkan, Erromako. Bale? Osake, gai hau aspalditio dator. Puraren beharra eta ur zikinak gainetio kendu beharra. Bai, lehenau, Erromatik Tiber ibaira botatzen zituzten, urzikin guztiak, Erroman sortzen zirena, baina zikin-zikina botatzen zituzten. Bale? Bueno, zuek egon zineten hemen, ezta? Bai. Arria da, nen. Haundie, jantzan? Bai, bai. Bai. Bueno, ba, bai, Mikel. San handio baina nahiko gutxi zen. Gutxi atze hor? Bai. Bai? Horreziko piztina baina asko ez behio? Ja. Bueno, badan, dauden urtegietatio txikia da, egia esan. Mundu mailan askotez haundigoak dare. Eta haundiena Txinan dago. La presa de las tres gargantas. Eta oke izen. Eta hau baino, mila aldiz haundigoa. Mila aldiz? Bai, mila. Zintxa. Bueno, ikusitzen duen, hemen dio nola hartzen zan urde, ezta? Bai. Nola hor barruan, zegoen, horrelako tubo bat, ez da? Eta altura diferentetan esplikatu zizuen, zuloak zeuzkela, ez da? Eta ur hartzen zola, eta noa erabaten zon. Honea, ez da? Araztegira, ez da? Urre edateko uraren araztegira, ez da? Eta horrek usitzen duen prozesu osoa, ez da? Ura nola sartzen zen, eta hasieran zer egiten zaio, urari. Ozonoa. Ozonoa botatzen zaio, oso ondo. Eta zertako egiten da hori? Gurnik notatzen zaio. Metalak ikusteko? Gurnik ikusteko. Gurnik ikusteko? Ozonoa izatzen ikusiken da? Edo gero botatzen zaio beste zerbait egin? Gure. Bai? Bueno, gertatzen dena da, metala egiten dira hau
oxidatu. Bai, oxigenoa, ozonoa ezkenen oxigenoa da, ezta? Eta da oxigenoa baino pegamentu askorekin. Oxigenoa nahiko pegamentu dauzke, zuek sagar bat mozten dezuenen, zeiten da, ze koloretakoa jartzen da? Txuri, naranja, horie. Horie, marroiska, ezta? Piskat, demora piskat uste malin badezu, bestu egiten da, ezta? Bale, hori da, oxidatu egiten da lako. Eta oxidatzen da, zergatik, ba, oxigenoa, hemen da, guk arnazten dugun aizean oxigenoa dago, ezta? Eta oxigenoa dauke, kualitate bat, eta da, pegatzeko errestasuna dago, ezen bai gauzei, pegatu egiten zaio. Eta orduan, oxidatu egiten diala esan. Bale? Orduan, metala bali mauke urak, guk ozonoa sartzen diogun dala oxigenoa, baina pegamendu gehiagokin, eta egiten da, metal horiekin nastu, eta oxidatu egiten ditu metal horiekin, bale? Eta oxidatzen direnean, pixu gehiago hartzen dute, eta gero botatzen zaizkien, ba, produktu kimiko batzukin, egiten da, ba, oi da, beraka jetxi, ez da? Hor, ez da? Hor beraka jisten zan, Hor. Eta, bueno, gero zer egiten zan? Hemen zer egiten zan? Ozer zeon? Azpia zer zeon? Ondarra zeon, ez da? Nungo ondarra? Ba, zea, playatak ondarra zan, Ondarra normala, garbitutak ondarra, baina ondar normala, eta hor zer egiten zan? Ure dituzien kontra irabazketa. Irabazketa, filtratu egiten da, ur guzti hori. Filtrau, partikula txiki-txiki-txikiak ezin dira pasatu, bertan gehatzen dira, eta hor garbia dugu hemen, ez da, irtegan. Eta hemen zer egiten zan, gero ja, barruan? Floroa, oso ondo. Eta ja, ba, biltegietara ematen dituen, ez da? Eta hortik noa? Etxetara, oso ondo. Herrietako depozituta, oso ondo. Bueno, ba, hori da, urtegi batetan eta araztegi batetan egiten dena. Zergatik ezin da, arrean diozu zeren udean? Zer gertatuko litzen da? Gaixotu egingo gineke, porque metal asko dauzka, ebi asko egiten bali badu hemen, lurra zalean daude metalak eta etorri egiten dira honea, eta gura horrek metal asko dauzka, bai jure? Metalak eta lokatzak eguta, bakterioak ere, zelutzea bakterioak ibiketan egiten. Hala da, hala da. Badare, zenbait bakteria guretzako kaltegarria dianak. Beste batzuk onuragarria dira. Egun bakteria gure estetan, bakteria piloa daude. Bifidus, zuera izungo zen duen bifidus, ez da? Hoi nundare bifidusak? Telebistan dara denbora guztien esaten, jogurretan adibidez, ez da? Bakteria batzu dira baitaren. Baitaren. Eta horiek onuragarria dira. Baina beste batzu, ez. Badare, ba, kakatan eta daudena, adibidez, behiak balin badet dabitze, larre hauetan, kaka egite balin badet gute, ba, kaka horietan endaitezke zenbait bakteria txarra dira guretzako. Bai, txarra. Eta bakteria txarra kumelo, formako die. Forma askotako die, batzuk. Forma hortako izan daitezke, baina forma askotako dare guretzako txarra dira bakteria. Bale? Bueno, orduan hori ikusi zen duen. Eta ikusi etzen duena izan zen, ez da hito urruti ikatzen zelako, edo ja nekatin zinen delako, edo... Egun urrutikoa ikien dugu eta hortzen dugu. Hortzen, bueno. Eta gero dugu atxan gure gero. Gero aurrera gutu muzete, baina, bueno, hau da legorretan daukagun instalazioa. Dala, baita ere, araztegi bat, baina ondakin uren araztegi eda. Eta goitik ikusita, ba, horrela da. Eta horre egiten da, urzikinak garbik egiten dira, bale? Eta prozesua, bueno, ba, labur bilduz, nahiko horreixa da. Ura zikina sartzen da, kentzen dizkiogu urzikinetan, baita lekuten dira papera, plastikoak, horrelako gauza juten dira, baita ere askotan olioak botatzen dienak, areak, bai? Eta nola kentzen dira?
Bueno, ba, rejilla bat zuen bitartez. Hasieran rejilla handi bat zutatik pasatzen dugu, plastiko kondinak eta paperik kondinak eta egur zatiak eta kentzen dira, gero rejilla txikiko batetik gan, eta gero area eta ondarra kentzeko, ba, erabiltzen dira, desarenadores, esaten zaien, ekipo batzu. Bai? Zein dute desarenadores? Ba, area kendu. Area eta grasak baitare. Emulsionatu egiten dira grasa horiek flotatu alizateko eta orduan apartatu egiten dira. Zeiten doa. Bueno, ura etortzen daren ur zikinak eukitzen doa. Papera, plastikoa, area, grasak eukitzen ditu. Olioa. Olioa, kakak eukitzen ditu. Bixar. Bueno, eta guzti horiek, ingardia pixkanaka, kentzen dugun. Kentzen dugun. Eta orduan, hasieran zeiten dugu, ba, potolona kentu. Potolona zer da? Ba, plastikoak, paperak, egurrak, eta hori. Eta orduan, hemen, prozesu honetan, iten dugu hori kentu. Eta, ja, iten dugu zakarra, bildu hemen, gero kamioi bat etortzen da, eta eraman iten dugu, hori parte bada. Parte gaudina, baina, ude bai, oraindik ere, marroia dago. Eta orduan, esaten, egiten dugu, tratamiento primario esaten dana. Tratamiento primario. Hor zer egiten dugu. Bueno, gana izan eta ondinak endu, ondi hor gehatzen dira partikulas en suspensión esaten dana. Hortxe, txikiak dira, reja guzti horietatio pasatu dira, eta hemen zer egiten dugu. Dukitzen dugu ude bare-bare, eta partikula horiek pixkanaka zer egiten dute, ura baino gehiago pixatzen dutenez, dekantatzen juten dira. Ikusi zen duen baitare harreranen horreko prozesu antzekoaren bat zegoela, ez da? Bale, ba, hemen ere hori gertatzen da. Orduan, zikinkeri guzti horiek onera etortzen dira, eta ja gu juten gara hori guztia pilatzen. Fangoa, deritzona egiten. Hemen atar dugu zikin bat, eta gero hemen atako dugu beste zikin bat, dara fangoa. Orduan hori aurreneko hortan egiten. Gero zer egiten da urronekin, goian gehatzen da urronekin. Ba, bihatzen dugu biologikoa. Biologikoan zer egiten dugu, bueno, ba, dauden bakteria batzuk eta, han, guke eukitzen ditugu, bakteria onuragarri batzuk hemen bizirik eukitzen ditugu. Eta, ur zikin horretan, oraindik egitzen dira beste partikula batzu, hasten dira jaten. Jaten hasten dira. Eta egiten dute bere hondakina da askoz ez hobea lehenago sartu duena baino. A ber, nola esplikatzen ari zen. Adibidez, guk belarra baldin badugu soro baten botatzen baldin badugu belarra bea ez da abonoa, ez da? Baino behi bate jaten baldin badu eta gero horren kaka botatzen baldin badugu soro baten, hori bai da abono. Bai, bueno. Ez dakit balio dune adibidea, baina hemen sartzen den ura dauzke zikintasun batzuk. Bakteria batzuk dare, zikintasun horiek transformatzen dituna, eta horrekin uraren kalitatea hobetu egiten da. Kentzen ditu zikintasun horiek uraren gatik, kendu egiten ditu, otondo egiten dira, normalik esateko bakteria horiek, eta bera etortzen dira, eta zalean gelditzen den ura, eta garbikoa. Ulertuta? Bai. Horko bat ikutzeke, kalte garrit edo? Ez, onak. Gu jango garen, bagen ikuske, txarra ingo liguteke. Baina dira onak gure prozesurako balio dute dako. Bai. Egiten dutena da, ura, lehenan esan dugu, partikulas en suspensión, eta gero dabe partikulas en disoluzión. Bueno, dira, aurrera goikaseko duzu ez zerbat. Baina dira baino txikigoak, eta hor nastuta daude, hor bakteria egiten dute hori jain, potolo egiten dira, eta bera jesten dira, ja potola daudenean, eta fango izatea pasatzen dira. Bale? Dordu, ur garbi hori pasatzen dugu, degarrengo dekantazio honetara, geratzen den gutxi hori, zikina zerbait gehatzen baina da, hor azpian geratu dadi, eta gaineko guda botatzen dugu errekara. Beste batzu daukagu, adibidez, deban daukagu bat, itxasuntoan daukaguna, zarautzen ebai, eta horietan
itxasora zuzenean, baina hemen erreka hori ibaia daukagu, eta hori ibaia jutentzia. Eta jutentzia denean kontuatuko zeate, hemen ura marroia, segurako usai txarra daukela, itxusi-itxusia dala, eta honean botatzen dugula ura garden-gardena. Osake, gaikama egiten duguna da, urzikina garbik. Eta gero, esan dugu hemen loia fangoak atatzen ditugula, eta hoiekin egiten duguna da, batetik gasa, eta bestetik baita ere horrelako kontenedore batzutan sartu, eta hemengo sasi eta mankomunitatean ematen ditugu. Bertederoa, zabortegira. Bale? Bueno, orduan, importantea, batan ur gutxien zikintzea, zergatik. Porque bestela zabor pila bat sortzen dugu. Eta zaborra erekin gero ez dakik guzer egin. Entzun da, egon gozteate ez da? Gero zaborrarekin zabortegiak beteta daudela, ez da bora lekuri. Orduan, importantea ura ez zikintzea. Eta beste arrazoi bat eba dago baitare, eta da, ba, sartzen da litro bakoitzeko, kostatu egiten dala, dirue kostatzen zaigula, garbitzea, bueltatzea, garbie bueltatzea. Orduan, ba, bi arrazoi horregatik gutxienez, ez da ura ezekindu behar. Hau da, ura aldan gutxiena erabili behar da, behar deguna bai, baina kontuz, zer bestela, batetik, ura zikindu egiten dugu, eta hori gero zaborra bihurtzen da, eta ez dakik unun sartu, eta bi koste handia duelako. Bale, ulertuta? Bueno. Eta orduan, laburu bilduz Gipuzkoak ur konsortzio zer egiten. Bueno, badauzkagu horako pilo bat, urtegi pilo bat dauzkagu, gero dauzkagu baita ere bere depura horak, arraztegiak, urre edan garrien arraztegiak pilo bat dauzkagu, Gipuzkoan zera, banatuta. Eta egiten dugu hau, garbitu eta depositutara banatu. Depositutatik etxeetara banatu, jendeak erabili egiten du, zikindu egiten du, eta gero, ur zikinen arraztegietan, ura garbitu eta errekara edo itxasora bialdu. Hori da gure lan. Gipuzkoako ur konsortzioaren lan. Hemen, eskematikok ikusita, urtegia, arraztegia, depositutara, etxeetan erabili, zikindutako ura hartu, eta garbitu, eta bota itxasun. Bale? Bueno, eta Gipuzkoako ur konsortzia nun egiten du lana, zenbat herrietan. Bueno, bat Gipuzkoa, dago konsortzio edo mankomunitateari dagokionez, hiru zatitan banatuta. Punta puntan hor, Irunda Hondarribin, dago Txingudiko ur zerbitzuak edo esango genuke. Bi herri hoien zerbitzua ematen du Txingudiko ur zerbitzua, mankomunitate bada, eta han ematen dute. Donostia aldekoa, Oiartzun, Pasaia, Donostia eta barra ematen du Ainarbeko ura. Eta gainatzeko Gipuzkoa osoan, Andoaindik hasi eta Lenitz Gatzaga bukatuta, ematen du Gipuzkoako ur konsortzioak. Eta gero banatuko dizuedan, horri batzutan ikusiko duzue, nola, ba, Gipuzkoan zehar, zenbat instalazio dauzkagun, ba, ura bermatu galizateko etxe guztietan. Bale? Bueno. Eta goiarrin zer dago? Bueno, ba, ikusi dezuena. Barrean urtegia, Lareok urtegia ikusi ez dezuena, hau da, ataunen. Paso politia da ikusteko. Osa, gehal balin duzue, aitatxoi eta batxoi esan, eta paseo bat emanez, ikusiko duzue, hango urtegia dira. Oso politia txikitxoa, eta oso politia. Baita, arreanango araztegi ikusi dezuena, eta gaitaukoa. Eta gero dauzkagu, karo, fakturak egiten ditugu, guzti honek koste badauka, eta jendeak gura ordaindu egiten du. Eta fakturatan, bagoro batzutan zalantzak egoten dira, altak egoten dira, jendeak etxe berria egosten duenean edo nahi do alta bat eskatu, edo etxea erpio juten danean beste nobatia bizitzea baja bat eskatu, eta abar. Baina dauzkagu, jarretarako bulegoa. Bat ofizian, eta bestea behasainen. Hoi da, goiarrin daukaguna. Gero, nola egiten dugu lana? Nola egiten dugu? Nola lortzen dugu zuek iturri egik eta ude egotea? Eta ibaiak garbiak egotea, nola? Bueno,
azpiegiturak eta baliabideak dauzkagu, ikusi dituzue batzuk, arrianakoa, gaitaukoa, kalitatea bermatu egiten dugu, laborategi dauzkagu, planta guztietan, eta bat zentral aurretxun, eta uraren kalitatea neurtzen da momentu oro. Orduan, badakigu, iturrietan etortzen da gura, kalitate honekoa da beti. Eta espalin bada arrazoi batekatio, beti abisatu egiten du. Gero, oso importantea da, guzti hau ondo kudeatzea eta pertsonak ondo formatzea egitzea. Zego egiten izate gaur egun, formatzen, ikasten. Baina guk ere ikasi egin behar daukagu, ikasten jarraitu egin behar daukagu beti. Eta Gipuzkoako Kontsortzioa lan egiten dugunok, urtero, kurso berriak eta dutzen ditugu. Gauza hitzetan. Eta danan, importantena, bestela ezerrek ez dut funtzionatzen, pertsonak. Berreun da piko pertsona lan egiten dugu bertan, eta horiek arduratzen dira, zerbitzu ona emateaz. Bueno, eta ja, pixkat, esplikatuta, zergatik, zer egiten dugun, eta nola egiten dugun, ba, esplikatu behar duzuet, aurrezko egin behar dala gura. Zaindu egin behar dala gura. Eta, bueno, ba, nik egin zerbait esaten dira, nik edo egin behar duzu, o beste hori egin behar duzu, beti esaten dira, baina zergatik. Zergatik. Bueno, ba, zergatik, hemen dara abatzi batzu, behitzak batzu. Eta da, araztuta, iturri erikitzen duzuenen, han litro pila bat erbitzen dira. Gehoz eta demora gehiago irikita bali bakuzue, gehoz eta litro gehiago pasatzen dira. Araztutako, hau da, arraiarandik pasautako litro bakoitzak koste bat dauka, xentimo batzu balio ditu. Orduan, gehoz eta gehiago irikita eduki, gehoz eta xentimo gehiago joten dira, alperrik astatzen dira, bale? Hori da arrazoi bat. Eta gainera, ba, gure hori gainean, legoretak guten da, garbitzea. Eta baitare, alperrik astatu bali badeu, hane, aldio pasatu ingo da, eta baitarean, kostu bat izango da. Hane baitare, xentimo batzuk balio izango da, gura guztiogi, arrekak humaino gero, handio pasatzea. Orduan, arrazoi bada ekonomikoa, ez da gastatu behar, gura alperrik dirua balio dolako. Gura hori, araztea, bale? Gero, baita ere, klimatologia, ez dakit entzuten dezue, baina kanio klimatiko edo aldaketa klimatikoa, haitu dezue? Bai, ez da, bolo, ba, ematen do, hori gertatzen ari da lan, eta beraz, gura hemen beti izan dugu pila bat, baina baliteke hemen gaurera gutxigo izatea, beraz, hori beste arrazoi bat izango da, ez da? Eta bestea, baitare, bueno, ba, ingurumena zaindu egin behar dutako, ezken baten, arriaranen, errekari, pareta bat jarri diogu. Eta ur guzti hori ez di joa errekara. Ur gutxigo konsumitzen bali badugu, badauzkaguan aliviadero, ea gutxigo zuen, ez da, nola atatzen zarrude, ez da? Bai, zer, Miguel? Emari ekologikoa. Emari ekologikoa, hori da. Ure, arriaranen, dagoen ura, emari ekologikoa bezala, eduki dezakegu gehiago, gutxigo konsumitzen emari badegu etxeetan, ez da? Emari ekologiko haundiagoa izango da, bai? Guk arriaren gugude, daukagu batetik emari ekologiko eta bestetik etxeetara ematen dugu nuka. Bale, etxeetara ematen emari badegu pilo bat, emari ekologikoa gutxiago izango da. Berriz, etxeetan gutxigo konsumitzen emari badegu, arreranen ude sobratu egingo zaigu eta emaria ekologikoa ondiego izango da, ezta? Bale, ba, orduan hori komeni zaigu, errekak bere ura izan dezan. Bale, orduan, baitare, ingurumena zaintzeko arrazoi bat dago baitan. Bale? Bai? Bai. Bueno, eta aurrezteko aurku batzuk, emango izkizuen. Etxatzen dute batzuk jango dituzuela, baina, importantea da ez jakitea bezik eta aplikatzea. Bale? Bueno, hau, zuen ama edo aitentzako, da gehiago zuen zako baino, baina baita ere komeni da jakitea. Eta da, ontzi garbi gailu bat, edo arropa garbi gailu bat, martxan jartzen denean, komeni dela beteta egon. Porque beteta egon, edo utxik egon, ur berdina gastatzen du.
Osea, jake ur berdina gastatu behar dugun, alik eta erropa gehien edo alik eta plater eta ontzi gehien garbitu ezala komunidad, ezta? Aprobetxatu egin behar. Bale? Bueno, gero, batzutan, ba, eukitzen ditugu gauza kongelatuta, ezta? Arraiak edo, arariak edo. Bueno, ba, komeni da, aldez aurretio, behar balima ditugu pentsatzea, eta kongeladoretio frigorifikoa pasatzea edo kanpoan uztea. Ez iturrian, azpian, han, udetan uztea, hoi batzutan egiten dugu, baina gaizki egina dago. Gura alperrik gastatzen nahi gara. Bale? Bueno, gero, dutxa edo bainera? Ze usan zezu zuzue gehiago? Dutxa, dutxa, bainera. Bainera. Dutxa, jacuzzi. Bueno, babera, bainera baten, sartzen bali magea, gutxi gora bera, 300 litro. Bai, 300 litro ur gastatzen ditugu. Eta dutxa batekin, ba, 100 litro edo gutxiko. Bale? Osea, que, askot zobea da dutxa erabiltzea. Ur gutxiko gastatzen dalako. Gero ere askotan, ba, daukago itxura, komuna zakarrontzi bezala erabiltzekoa. Ezin gauza, komunea gota eta gero gurari eman. Ba ez da horrela erabilida. Zakarra, zakarrontzia bialdu behar dira, eta paperak zakarrontzian, eta komunean, ba, komuneko goza. Bixe eta kakaiteko ez zakarrontzi bezala erabiltzeko. Bale? Eta komun berriak, ez dakik kontu hartu zeaten, baina bi sakatzeko botoiak izaten dituzte. Ba ez dira biak sakatu behar beti. Batak, funtzioa dauk eta biak beste funtzio bat hau da. Pixe egiten dugunean, ur gutxi behar da gure garbitzeko, ba, barruko botoiari ematen zaio. Eta orduan ur gutxi guten da, baina nahikoa da gure garbitzeko. Baina kaka egiten dugunean, orduan bai behar da ur gehiago. Orduan, bi botoi esakatzen dugu. Bale? Ulertuta? Bai, eta horrekin baita ere ura aurreztu egin. Eta bueno, ni bukatu dut, eskerrik asko, eta guen galdera bali mauzkeztu, ba, bopa. Esan? Lehen hau, ekon ez du bat batekiak eta batekila, edo bat tiroen jartzen ziren, edo jarrita dut batekien batekik, edo batutako jartzen ziren. Haize, araztegi, gaitako araztegi katerizketan, bera bakteria horiek guk sartzen ditugu. Hori egiten denean, gaikau egin zanean, karri genitun bakteriak propio bertan egoteko. Hori die, kaka jale bakteria batzu. Vale? Eta bakteria horiek guk ekarri genitun eta guk zaindu egiten ditugu. Eo zein arrazoi bat katio. Ur zikinetan, juten balin bada, bakteria horientzako beneno bat dana, gero ja prozesu guztia, hankaz gora jartzen zaigu gaikau, eta ura ez da behar bezala garbitzen. Ekarri da ditugu berriz ere bakterio horiek. Osea, gedi, bakterio batzuk guk ekarretakoa, eta ura garbitzeko balio duten. Eta bakterio horiek egin behar dut, zaitzen dira egin behar dut, edo bakterio horiek. Barkatu? Nun zaitzen dira bakterio horiek. Ah, bertan zaitzen dira. Bira, bakterio horiek ulertzeko dira, txerri txiki batzuk izango balio bezala. Eta bere jana, da, ur zikinetan dihoan kaka. Eta hori jaten dute. Eta otzoltzen dienean, bera etortzen dira. Bera, eta han ja, loia moduan jaso egiten ditugu. Leta basan degun, hemen eroitzen dira, eta guk jasotzen ditugu loia moduan. Bale? Hemen daude, bitxito horiek, bakteria horiek. Jaten dute, urtan dagoen kaka hori, pozotu egiten dira eta beraka etortzen dira. Hor zaintzen dira, hor zaintzen dira, baina hor hiltzen bali maria, badare beste toki batzu, bakteriak zaintzen dituztena, toki espezifiko batzutan, eta saldo egiten dizkigutena gero guri, behar bali baitugu. Baina hor gure oso kontentu da gare, porque dare, pila bajararekin, eta oso gusta gaude. Eta hor bizi egiten dira, eta ugaldu egiten dira hor. Barkatu? Ez.
sartzen ditugu. Loia bezala. Bai, gero, lapatxea, sasietara emango dituguna, bale? Bai, gari zuzerra sasieta, zabortegia, bale? Eta, baina nola, ugaltu egin diran, hau da, gari zuzerra ugaltzea. Bai, gehiago du egin dira, ez da? Eta orduan, batzuk kentzen ditugu, baina beste batzuk, jai egin da berriak, eta hor jarraitzen dute kaka jaten. Prozesu, beti dare hor, prozesu pila batetan. Bakarri gertatzen da, hemen bazen batek botako balu, ba ez dakit, azido bat, guk azido horiek garbitzeko, ez dago planta hau prestatuta. Eta hau egin goriatek egin, orduan ja, prozesua hor garbitzeko prozesua, ez duke ondo funtzionatuko. Eta berriz ere bakteriak ekarri beharko genik. Behin potzotzen danean, da bere erudizik danean, ja, ahean maniten dugu. Bai, baina bere seme bat, o bere alaba bat, horreu bat. Bai, baina, zenbat duratzen dute, bai. Segunda zenbat karta jaten dute. Dena ez, batzuk zuzenen arrekata juten da,
edo batzuk soroetan gelditzen da eta lurrak sorgatu egiten du. Baina parte handi bat da alkantarillatan. Eta alkantarillatan, ba, da ere bi sistema. Batzu esaten dena unitario eta bestea separatibo, eta hori zer da. Ba, alkantarilla da urzikinak ematen dituzten hodiak. Balin badago bakarrik ebi ude, alkantari horietan sartuta, zuzenean erreka botatzen da. Ebi ude balin badago bakarrik, odio horietan zuzenean erreka botatzen da. Balin badago etxeen batetako edo fabrika batetako krakakin eta urzekinekin nastuta, hori guztia eramaten da legorretako. Bale? Arola eramatea legorretako. Ba, tuberi oso ondia dauzkagulako lurrazpian sartuta. Bi mila eta bosteun kilometro zuberi dauzkagu Gipuzkoan zehar sartuta. Hemendik Donostitio Ukraina hori zen duna? Ba, hau zaino, jarriko ban ikuske bata bestearen atzetik. Pegauta, hemendik Ukraina nio jungo liateke. Pentsatu zen bat tuberi daren sartuta. Lurrazpian. Nola liteke? Ba, sartu egin dira urtetan zehar behar horiek kubritzeko. Ba, gura ekarri egin behar zen. Ikusi dugu nola erromatarrak egiten zituzten akueduktuak, ezta? Bale, akueduktua, ez bakarri akueduktuak, baita ere egiten zituzten ja bere tuberiak, belunezko tuberiak erabiltzen zituzten erromatarrak ebai, hasi ziren, gutxi, baina menditik ekartzeko gura noa erromara edo hirietara. Eta gero, urzikin horiek, ikusi dugu baitaren nola Tiber ibaira botatzen zituzten. Eta baita ere egiten zituzten galeria batzu, eta tuberiekin baita ere egiten zituzten, horiek, kanalizatu. Hori, guain dara 2000 urte baino gehiago. Eta gaur egunen, ba, guain dara urte batzu, ez da gitarra gordatuko zeaten, sagardotegia bat izan dundan? Ba hor, sagardotegia irikita egon zan. Irikita, osea, bidea irikita egon zan. Oin dala pare bat urte. Eta hor sartu ziren, ba, tubo gigante batzuk, urzikin guztiak lehorretan joan baten zituztenak. Eta hori funde egiten, Gipuzkoan zehar, ba, oin dala urte asko, eta gaur egunen 1000 eta 500 kilometro dara. Zer, Miguel? Ba, nolatzu bitutela pixe eta hori alkantaria, eta hori zirik jaten duen. Bai. Ja, arrako ja. Ez da hori oso sistema hona, hori eragetan usitia bai hon. Ba, lehenago bain, arratuak badaude egia da, baina lehenago, legorretako depuradoratze honen, askoz ez gehiago zeren. Eta usaila oso txarra zehon, eta etzio den gorrezela hartak eta arraiak hori ibaian. Eta hori lortu da, ba, bueno, ba, depuradora horiek jarri dira dako, martxarik. Zer, Julen? Gero zu, gure ez, bale? Benetik izan ba, a ber, alkantarria eta alkantarri guztiak, eta guketun notatzen bero, gaire pixka, gaire eta daude alkantarri eta gaire pixka, finantzari eta alkantarri eta alkantarri aldapa bera juten da, bai. Pentsatu gauza bat. Ude, saiatu behar den da beti, aldapa bera juten. Zebestela egin behar da, impulsatu. Nara gara da zu gure aldapa gora jutea, egin behar da, impulsatu. Nola? Eta hori egin da, bomba batzun bitartez. Aste hartela aipatu ziren, arriaran gorte egitik, gero bidaltzen duten den, gobierriko zenbat erditara, depositutara, segunda zerri, daude, beherago, daude ez dago dara, zegoen jagorago daudenak. Pompatu egin behar da. Pompatu, adibidez, Araman depositua ia altzarako bidean dago. Eta itxas ondotio, datorrela ude, Araman jo jotzeko, pompatu egin behar da. Urzikin ekin berdinek ertatzen. Jartu zegoen, adriareko, Araman eta itxamako pompalekoa. Hori da. Eta hori esplikatu zuzuen, norbaite galdera bat dintzulako. Baina, nola zeria zabe egite? Egon txikundu bat, a ber, unaz,
Gipuzkoetan? Bai. Bila, pentsatu, Gipuzkoak un konsortzioa. Hornitzen dituztela urte, hornitzen ditula urtero, 25.000 milioi litro. 25.000 milioi litro. Bale? Eta garbitu, hoi baino hoi hau. Ze ebie baitare, ebie baitare sartzen zaigu alkantarilla tatio, eta arraztik eta arraztuten zaigu. Separatu gabe dagoelako kakatatio. Osea, que pentsatu zen bat. Bai? Baino, nola konpatzen ez dute? Mira, pompa bat da motor bat. Zue motor bat badak ez duzera, ez da? Ba. Ba, motor horrek dauzka. Aspa batzu jarrita? Zueke, a ber, noria bat da gari zue? Noria bai. Zuek ikusi dezue erreka baten noria batek nola funtzionatzen duen? Bai. Bai, ez da? Gure. Bale. Ba, horrelako zerbait da, baino motorra dauke eta zuk eragiten diozu motorari noriari bueltak emateko, bale? Eta ura azpia mali badago eta zuk buelta bat emali badago zitizu. Ura, noa eraman? Ura. Gora. Bale, ba hori, velozidade askokin, lortzen da ura gora ematea. Ezkenen, pompatu egiten dezu ura. Ba, funtsean hori da, esplikatu dizu da. Motor bat noria batez. Urarentzako oso depositu ona. Eta hau dena elurrez jartzen denean pixkanaka urtzen joeten da eta segurako ur pilakuk etortzen zaigu, baina pixkanaka. Orduan kontsumitzen dijoneinen, gero elurre urtu egiten da eta betetzen joeten zaigu. Orduan gutzago baita ere da depositu handigo bat izango da duke bezala. Alkantarillatan berriz gertatzen da. Alkantarillatan balimado elurre solidoa dagoenean ez da eroitzen. Edo eroitzen da oso gutxi eta berak urarekin kontaktua gartzen denean urtu egiten da. Orduan ure bezala joeten da edorreka, balimada bakarrik alkantarilla edo kakakin nahastuta balimada gaika hori joeten da. Baina ja joeten da urtzen denean. Bai? Bai, bai. Baina nola separatzen dira, zure zikineta? Baina, ez baina esan edo alkantarilla batzu, baina, asieran, alkantarillak bakarra zion, ezta? Eta sartzen zan dena, etxeko kakaketa, eta baita ere, alkantarillatako gure, dena tuberi berdinean sartzen zion. Aitau bezalako depuradora martxan jarri zenean, eta ikusi genuen garesti ezala, baita ere, ebiude garbitzea araztegitik pasatu gertzalako, eta litro bakoitzean katio esan dizuet, xentimo batzu gastatzen diala, ba, kontuatu ginen, ur garbi hori komeni izala erreka zuzen ez dutea, ez araztegia dutea. Bale? Eta hor hasi ginen, herrietan bereizten. Eta hor errepidetik balin badijo eta alkantarilla bat balin badijo saiatzen da hori errekaino zuzenen bialtzea. Eta orduan egiten dugu separazioa. Kakak alde batetik eta ebiudek bestetik. Baina oraindik ere tuberi asko dare aspalditio sartutako eta biak batea dauzkete. Baina sartzen dira tuberi berrietan hori bereiztu egiten. Bai, nahi? Zero, patatero. Ba, faino bat egon guztan horko datuarekin. Gugu gudea gara ma dut dago. Esan zituen hori da. Zarra zala eta ez pijatzeko gehiagin antzuten datu eta. Zarra zala.
izango litzateke, elurre balin badago, edo ez balin badago. Ebi asko iten balin badago, eta ezkenean errekak eta tuberi horiek eraman dezaketen ur guztia, baino gehiago balin badator, ezkenean gainezka iten. Ugoldoa zer da? Ba, denbora gutxi batetan urpilo bat etortzen da. Urpilo hori ez zingo errekak eman, porque ez dauka lekurik, orduan gainezka iten du errekari, eta dauden tuberiak ere ez ditute ur guzti hori eraman. Orduan iten du gainezka. Hori da ugolde bat ezke batetan, ez da? Orduan elurre hon edo ez egon, aizkenean urpila bat balin badator, eta errekak eta tuberiak eraman dezaketena baino gehiago balin bada, orduan dago ugolde. Zai, txaso, esan. Eusko Jaurlaritzako badago zerbitzu bat, eta ikusten doze prebizio dauden ebileikeko. Eta ikusten balin bada ebi zaparra daudin indartala, guri esaten gugute, pixkat hau ustutzeko. Eta hor dugu gau pixkat ustu egiten dugu, eta harta ur asko balin badatu errekatio, guk hori jaso egin dezakegu, herrira jumaino den dago. Oseak, hon egiten do, baitare, uoldea ekidin. Ebitatu egiten ditu baita ere. Orduan gu abisauta egotekia. Kontutan ebili gaitezen. Eta baita ere, alkantariatan eta egon daitezkeen oztopoak eta aloro egoteko arazorik sortu ez daitezen. Bai, Mikel, esan? Eta botazen ez duen guro hori noa? Errekara. Errekara, hemen. Ba, egiten dugu alibioa mari ekologiko hori auditu. Eta errekan gude egizio juten da, baina guen dio ez dago ebili, ez dago arazorik. Errekan gu gehiago dijo, ez dago nigo arazorik. Eta harta ebil gehiago datorrenean, guk ebi hori indezakegu, hemen akumulatu eta harta uholdea ez da gertatzen. Aguasaba josetzen dena, errekatio bera, ez da inbeste dut juten batea. Guk kontrolatu egiten dugu, regulatu egiten dugu. Bai, Imax? Urtobeteko egun batean eurka depositua du gabe? Gerta daiteke, matxuraren bat izan, eta batuberia apurtu, eta depositoko gura gastatu, eta gehiago ematea ez. Baina orokorrean, herri guztietan depositoa baino gehiago gertu dira. Eta batera gura egin biztez bali bada, bestetik horritu dezakegu herria, baina gertatu daiteke zerbait da. Dare, tamaino askotako. Txiki-txiki batzu badire, izaten diela bastegin, 5.000 litro, 5 metro kubiko. Ordizikon, egongo dira... A ber, ez da giz, eta baita gara, 3.000 metro kubiko. 3.000 metro kubiko. 3.000 litro. 3.000 metro kubiko da, 3.000 litro. Gauza? Metro kubiko bat zer da nolatu izan gira. Zer? Kemi, hor dintzen daude, hor dintzen daude. Hor dintzen daude, 3.000 litro. Nortzo! Eta hemen, 3 hektometro kubiko. Kalkulatu bai. Baizena da, 3.000.000.000. 3.000.000.000. 3.000.000.000. Txalo ondi bat berezela eta ez garritu bilo. Maria Pitalde!